Laguntza ona, behar genuen baita ere laguntza tipori ateratzeko prentsara eta gauz horiek ze gertatzen ari zen eta horrela. Nik uste dut bastante garrantzitsuak, importanteak izan zaretela. Beti kontatu dugu, zuen eskua beti hor egondu da eta beti hartu dugu esku hori behar dugunean eta lana bikaina egin duzu, nire ustez. Hasieran nik ez duen ezagutzen. Nik ez nuen ezagutzen, beste onda batean ibili naiz eta gauza batzuek ez nuen ezagutu. Irungarria sareari bidez ezagutu dizuet oso harremana ona. Ni superkontent nago, azkenean guk behintzat batzuk egin ditugu ia laguntxoak, ez? Ikusten garenean bi musulman eta zer modu zate eta olako harremana oso ondo. Aukerako prensa bat izatea, niretzako importantea da, ez dago asko, ez daude handiz. Orduan, herrikoa izatea, herriko gauzak ateratzea eta herria kuidatzea, hori baita ere hitza hori da. Eta ematen dio euskarako prensa eta Irungo jendeari edo Irungo gauzak egin laguntza bat.